Gregor askoz lasaiago zegoen, baina hortaz ez zioten esandakoa ulertzen, berak argin entzun arren. Lehen baino argiago, agian belarriak ohitu zitzaizkialako, ohartu ziren baina guztik ongi ez zegoela, eta laguntzeko prest zeuden. Lehen biziko aginduen aurreko konfiantza eta ziartasun on egin zion. Gizakien artera itzuli zela sentitzen zuen, eta emaitza bikaina eta harrigarriak espero zituen medikuarengandik eta gilearengandik, nor bere aldetik, naiz eta biak erabat bereizi ez. Hurrengo izketaldi erabakigarrietarako alik eta ohatzik argiena edukitze aldera. Estarria garbitun zuen, baina motel bada espada soinu gizakiarena ematen ez bazuen ere. Ez baitzen hori epaitzeko gai. Bitartean, ondoko gela izili-izili zegoen. Agian gurosoak ardunadurarekin ezerita zeuden mailan, txutxu-mutxutxa edo agian ateren kontra garrita zeuden denan entzuten. Gregor ateraino joan zen, bezaukiari astiro bultzaka, ezer lekua bertan utzi, bere burua ateran kontra bota, ari helduta zutik eutsi, itsasgarri pizka bat zeukan zango mamietan, eta egindako ahaleginarengandik atseden hartun zuen pitin baten. Ondoren, baina haua zarraiako giltza birarazteari ekin zion. Zorritzarrez, bazirudien benetako hortiz ez zeukala. Non heldu bada giltzari, baina horren ordainetan mazailatzurra oso indartsua ziren, eta haian laguntza giltza mugitzen hasi zen, bere buruari eragiten zion kaltea aintzan hartu gabe, ahotik izuri marroi bat irten, giltza guzti eta tantaka baitzioan lurrera. Entzun, esan zuen arduradunan ondoko gela giltza biratzen ari da.